Compañía Anónima Vasconia. Se fundó una gran factoría donde calderas se hacían. Por Compañía Anónima Vasconia fue en el mundo conocida. El que la nombró abuela tuvo acierto y razón, porque además de dar vida, también dio ilustración. Bueno, algún fallo, pero es lógico. Yo siempre digo cuando fallo, yo menos mal, porque aquel que no falla se va convirtiendo poco a poco en máquina. Hemeretzigarren mendearen azken herena baino lehen, nekazaritza zen Basauriko jarduera nagusia. Artoa lantzen zen eta abereentzako larreak ustiatzen ziren, baita zenbait irin errota ere. Foruak indargabe geratu ostean, ordea, zenbait industria instalazio eraiki ziren Basaurin zein Bilbo inguruko gainerako herrietan. Instalazio horiek burdinola zaharretatik siderurgia industria modernora pasatzeko zubi izan ziren. 1843an, Aiarragarai sendiak kobrezko galdarak egiteko fabrika bat eraiki zuen Basauriko Larrazabal Kareaga auzoan, bertako kontsumo beharrak asetuko zituena. Horixe izan zen gerora La Baskonia bezala ezagutuko zenaren lehen hazia. Hainbat industrialari bizkaitar latorrizko xaflak egiteko fabrika bat martxan jartzeko aukera aztertzen aritu ziren. Ordura arte, kontserba industriak atzerriko ekoizpenarekiko zeukan mendekotasuna saihesteko. 1892ko azaroaren 30ean, Konpainia Anonima Baskonia sortu zen Bilbon, bertako merkatari eta industrialari talde baten eskutik. Haien artean ziren Victor Txabarri, Ramon Ibarra, Jose Manuel Arizpe, Tomas Zubiria, Ildefonsa Aiarragarai eta Gana eta Rotxel jaunak, guztiak La Baskoniaren fundatzaile eta garaiko burgesia bilbotarraren baitakoak. Rondó a tener la Baskonia 4.000 trabajadores que engrandecieron Basauri con fruto de sus sudores. Aquellos hornos de acero con sus altas chimeneas mancharon el cielo de humo, pero lavaron problemas. La vida de este pueblo, esta fábrica marcaba con el toque de su cuerno que con vapor funcionaba. Roman García orain 91 urte jaio zen Basaurin. Irmotasun eta batez ere ilusio handiz lan egin du bere herriaren alde. Historialaria eta idazlea, Garcíak hainbat liburu idatzi ditu Basauriri buruz. Lagunek Txebolao esaten diote, Gerra Zibilaren garaitik datorkion ezizena. Roman Garcíak bertatik bertara bizi zuen La Baskoniaren sorrera, baita aurrerago haren garairik onenak ere. Mi padre trabajaba allí, le llamaban La Vieja, era un local donde fue de los primeros, y allí, pues, lo que me chocó al entrar fue algún día que le bajé la comida a mi padre y vi aquellos rodillos, eran dos cilindros, había uno con una tenaza que era un artista, aquellos eran cogerlos según salía en marcha con la tenaza y lo metía por otra. La Baskonia fabrika Aiarragaraitarren galdara instalazioak zeuden tokian eraiki zen,. Larrazabal Kareaga auzoan. Eraikitze lanak 1893ko martxoaren 19an hasi ziren. 17 hilabeteren ondoren, 1894ko irailaren 17an jarri zen martxan, garai hartan, punta-puntakoa zen siderurgia teknologia ingelesarekin. Honako makinariarekin ekin zion La Baskoniak lanari, beroan lan egiteko bi ihezketa tren, hotzean lan egiteko beste bi, eztainuzketarako subeteak, doikuntzarako tailer bat, galdategia eta galdarategia. 3 urte geroago ordea, 1896an, merkatu espainiarrak oso osorik hartzen zuen enpresaren ekoizpena eta ondorioz fabrika handitu egin behar izan zen. Akziodunen batzarrera aurkeztutako urteko memorian esaten zenaren arabera, ileztutako 4 milioi kilo txapa baino gehiago ekoiztu ziren eta 50 kiloko 70.000 latorrizko xafla kaxa saldu ziren. Emaitza bikainak 26 teknikok eta 250 langilek osatutako lantaldearentzat. Lantegiaren hazkundea geldiezina zen. Fabrikazio prozesu osoa biltze aldera, 1900garren urtean altzairuaren ekoizpenerako industria nabe bat eraiki zen, 3 Siemens Martin laberekin eta ihezketa tren batekin, beste hainbat hobekuntzen artean. Honi esker, La Baskonia siderometalurgia arloko enpresa izatera pasa zen. La Baskoniaren martxa onak, latorri ekoizpenaren hedapena eta ihezketa tren berrien muntaketa sustatu zituen. 1907an eraikuntza metalikoen tailerra inauguratu zen. Gauzak horrela, ordura arte nekazaritzatik bizi zen Basauri, industria eta langile herri izatera pasatu zen. Tranbiak La Baskoniaren ondoan zeukan geltokia eta Arratia inguruko langile asko ekartzen zituen bertara. La Baskoniaren sorrerarekin agertu ziren eskarabilerak lantegiko labeek sortutako hondakinak jasotzen zituzten emakumeak. Gurdiak eta lehenengo autoak pasatzen ziren errepideetarako betegarri gisa erabiltzen zen eskarabila. Aniana Kolinok 94 urte ditu eta Basaurin bizi da haurra zenetik. Gaztaroan eskarabilera bezala lan egin zuen, baita Baskoniaren inguruko lantegietatik ikatza jasotzen ere, ondoren Basauriko etxeetan banatzeko. Íbamos a recoger carbón con la abuela, iba yo. Me cargaban el saco del carbón y sacarlo, y luego a por otro, y así, y lo llevamos a la chabola, a la cuadra donde teníamos el caballo, y allí luego, pues de allí lo cogíamos y lo repartíamos a los amos de las libretas. Yo he visto a algunas mujeres que subían la escarabilla a hombro, para ganarse, sí, y algunas hombro y otras, para ganarse unas perras, eso. Y he visto, que me acuerdo, subir una vez que llovía, y claro, al caer el agua encima de la escarabilla, pues caía, caísela en medio del pecho, ver caer. No es que iría enseñándolo, pero caer, eso. Es una estampa un poco eso. La calle en la que yo vivía estaba asfaltada, muy mal asfaltada, tenía baches, pero lo suficiente como bajar con la goitibera, pero sí había una zona que era lo que llamamos el camino negro, escasos 30 metros, 40 metros. Bien, pues ese camino para mí era un auténtico calvario. Por H o por B siempre acababas tropezándote y cayéndote. Entonces, entre la cartera, las botas que llevaba sueltas o no sé qué, y que era todo de piedras, de fundición, y esa escarabilla que dices tú, pum, te caías, ras, y las rodillas siempre con postillas de las caídas en el camino negro, el camino de escarabilla. Yo he vivido la escarabilla como una amenaza pública, ¿no? Eran auténticos alfanjes en medio de la carretera, para mí la escarabilla era el desecho, y que se utilizaba, pues, como un posible acondicionamiento de los caminos vecinales, ¿no? En la medida que eso se iba aposentando, iba eliminándose la parte más de elementos más débiles, quedaban los auténticos alfanjes que comento, quiero decir, auténticos tochos metálicos que te podrían abrir las carnes, ¿no? Pero me parece muy, muy, muy entrañable el término de escaravilla, el escarabillero, para identificar dentro de lo que pueda ser un esto más contemporáneo a Basauri. Eso, ¿a quién le oyó? A don Fernando, que dijo que era bueno hasta para los asmáticos, la escarabilla, eso. Cuando llueve, que no se puede andar por los caminos, porque los barros y eso, que llegan tarde, pero habían todos y fue una solución, porque por lo menos los pies no te manchabas. Lehen Mundu Gerrak negozioetarako aukera ugari ireki zuen herrialde neutralentzat. Espainia gerran sartu ez zenez, La Baskonia bi bandoetako herrialdeen hornitzaile izan zen, hauek elementu metalikoen behar handia baitzuten. Lehen Mundu Gerra amaitutakoan, ekoizpenean beherakada nabarmena jasan zuen lantegiak, hornidura eta makinaria berria lortzeko zailtasunak baitzeuden. Hala ere, La Baskoniak aurrera jarraitu zuen. 1920an, agorraldi garaietan energia gabezia osatzeko zentral termoelektriko bat muntatu zuen eta 1925erako berriz ere altzairuarekin produktu ezberdinak egiten ari ziren: txapa beltza, letoizko xafla, plomatua, presatua, fermatxin, habeak, burdin komertzialak. Pieza horiek zuten pisua gero eta handiagoa zenez, garabi elektroiman bat muntatu zuten tona askokoak mugitzeko. 30eko hamarkadan La Baskoniak 5 Siemens Martin labe zituen. Pedro Kareaga La Baskoniatik oso gertu jaio zen eta hantxe igaro zuen bere haurtzaroa. Bere logelako leihotik lantegi osoa argitzen zuten galdaretako suaren distira ikusten zuen. Para mí la Baskonia era, bueno, el barrio, lógicamente, lo mismo que para todos los niños, el centro de juegos. Con 3 años ya eras lo suficientemente autónomo como para que te dejaran bajar a la calle solo. Siempre estabas al cuidado los vecinos, los mayores que tú, un hermano que estaba por ahí, tu madre que de vez en cuando se asomaba y Pedro, ama, tal. Y dentro de este entorno de juego, la Baskonia era un sitio, no sé cómo decírtelo, misterioso para nosotros. El ruido de la empresa era el fondo de todo el día, clink, clanch, plom, pum. Esto era normal y cotidiano. Los días de verano, a la noche, estábamos viendo y de vez en cuando, cuando cargaban el horno, salían bocanadas de fuego por las chimeneas, y de la de noche alumbraba, los chavales, oh, fíjate, tal y cual, eso, ¿no? La imagen que tengo es la de que veía desde mi cuarto la fábrica La Baskonia con unas chimeneas, una rueda de hierro enorme, dentada, que no sé qué era aquello, y saliendo fuego. Por algún sitio abrían un horno, yo veía lo que había, plom. Ese es mi recuerdo, es el recuerdo de la mejor infancia posible. Río, perros, gatos, chabolas, pues, ¿qué puede pedir un crío? O sea, como Tom Sawyer en Basauri, igual, igual. En construcciones metálicas, Baskonia fue la mejor, fabricando importantes obras con muchísimo valor. Fundó centros de enseñanza y una escuela de aprendices que por visión tan certera conoció tiempos felices. Gutxi dira gaur egun Deustuko zubia 1934an La Baskonian eraiki zela gogoan dutenak, edo Getxoko Areetako Las Mercedes elizako kupula 1954an, edo San Mameseko arkua 1953an. Basauriko eraikin ospetsu asko La Baskoniaren gizarte ekintzari esker ezagutzen ditugu gaur. Besteak beste, San Jose ikastetxea, San Pedro eliza, Sozial antzokia eta zentroa, Edota garai batean La Baskoniako botikina zen lekuan dagoen tanatorioa. Garai hartan Dionisio Renteriak La Baskonian lan egiten zuen. Basauritar petoa urteak egin zituen fabrikan lanean. Limpiamos las galerías con la mano, ¿eh? Unos baldes con la mano, no había ni guantes. Si se hubiera roto una lámpara, después he pensado yo, después de años, como el agua va la corriente, como el agua es para la corriente del agua, pues hubiéramos muerto allí o no sé qué hubiera pasado. Larrazabal kaleko etxebizitza asko, Elexaldeko etxe merkeak, Urbiko urbanizazioa eta San Pedro taldekoa ere La Baskoniari esker eraiki ziren. La Baskoniako etxeak moduan ere ezagutzen dira. Etxe horietako behe batean ekonomatua zegoen, lehenago Baskonia kalean eta lantegiaren inguruko lokaletan egondakoa. Ekonomatua langileentzako eta hauen senitartekoentzako denda zen, hala identifikatuko zituen txartela aurkeztuz gero, genero guztia merkeago eskura zezaketen bertan. Me acuerdo mucho, me acuerdo de los economatos, ¿no? Como una especie de mundo fantástico. Erabiltzen ziren txanponak bereziak ziren. Atzealdean Cooperativa Obrera de Consumo de Basauri irakur zitekeen, eta txanpon bakoitzak produktu eta kantitate ezberdinak erosteko balio zuen. Litro erdi edo litro bat esne, 5, 25 edo 50 zentimo edo pezeta bat arregi. Gaur egun dendak zutik dirau, frutadenda bihurtuta. La Baskoniaren gizarte ekintzak Colegio de la Divina Providencia delakoa edo gaur egun desagerturik dagoen arte eta ofizioen eskola abian jartzen ere lagundu zuen. Enpresarako langile kualifikatuak sortzeko balio izan zuen eskola honek eta Club Deportibo Baskonia Escuela de Aprendices delakoaren lehenengo hazia izan zen, 1943an sortutako futbol taldea alegia, Bea bezala ezagutzen dena. Bea sortu baino 30 urte lehenago, 1913an eratu zen Club Deportibo Baskonia. Lantegiarekin lotura zuten hainbat lagunek jarri zuten kluba abian eta Ricardo Ibarrondo Atxa izan zen lehen presidentea. Gaur egun, ia 100 urte geroago, Baskonia Bizkaiko futbolaren historikoetako bat da. Baskoniaren jaiotza urtean estreinatu zen Basauriko udal banda ere, Ortiztarrak buru zirela. Zinema proiektatu zuen Basauriko lehenengo aretoaren sorreran ere izan zuen zerikusirik La Baskoniak. San Fausto kalean zegoen Salon de Cine Baskonia aretoa ikus dezakezue airetik egindako argazki honetan. Jose Miguel Gaztelu Desmond moduan ezagutzen dute basauriarrek. Honek ere badu gazte garaiko La Baskoniaren oroitzapenik. Yo me acuerdo que los viernes era el día del carbón. Yo bajaba a acompañar a mi familia y bueno, pues todo el ambiente que había era como lo que hoy podríamos identificar con como una gran concentración y el carbón de por medio, ¿no? Un elemento que estaba en tu casa, un elemento que te era muy, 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 muy familiar, ¿no? Y me acuerdo también de un hecho curioso, que es que en mi casa todos los días, todos los viernes, perdón, que había carbón, se comía la misma comida, que era garbanzos con berza y zancarrón con tomate. Yo le cambiaba la comida a los arratianos. Aquellos traían talo con chorizo. Y me decía, Rente, ¿qué traes tú para comer hoy? Pescado. Joder, te cambio. Muchas veces cambiaba yo el bocadillo. Y llevaba anchoas abardadas y muchas veces cambiaba con los aldeanos. Esos traían chorizos o jamón o tocino. Y cuando aquello comía de todo. Yo llevaba la comida a mi padre y a mis hermanos, y les llevaba dos bolsas de mimbre, ¿no sabes? Que se abría así y luego la cerrabas con un aparato así. Allí le llevaba la comida para los tres. 30. hamarkadak beste ezegonkortasun etapa bat ekarri zuen. Espainiako Gerra Zibila. Urbi eta Ariz auzoak lotzen dituen zubiaren begiak behin baino gehiagotan leherrarazi zituzten orduan. Erresistentzia euskaldunaren azken frontea zen Bizkaia erori ostean, militar frankistek Basauri hartu zuten. Garai hartakoa da dokumentu hau, 1938ko azaroaren 2koa. La Baskoniako idazpurua eta bandera nazionalaren zigilua agertzen dira eta fábrica militarizada al servicio de España, dio dokumentuak. Cuando entraron los nacionales, que vienen los nacionales, todo Dios cogió, todo el mundo, y corrió a esconderse, lógicamente. Las mujeres y demás con los niños bajaron a Bilbao, y los hombres, que eran los que más tenían de perder, pues donde pudieran. Y me contaban eso, que mi aitite, mi abuelo Julián, estuvo 3 días escondido entre la chatarra de la Baskonia. Llegaron los nacionales, hicieron la sarracina que tuvieran que hacer, cogerían presos, no presos, tal, y pasaron y siguieron. Y luego cuando salieron, pum, entonces ya empezó a salir la gente y mi abuelo eso, estuvo 3 días metido entre la chatarra, trabajaba allí, se lo conocería, diría, aquí no me encuentran ni en un mes. Alguna vez venía Landeta, el maestro Valentín, dice, desarmar, allí habría unas 12 máquinas, solo quedaban trabajando 4 o 5. Desarmarlas y dejar las piezas para allí, porque venían inspectores del gobierno, venían los inspectores, sí, esa máquina esta tiene esta avería, tal cual, no sé qué. Bueno, cuando se marchaban los inspectores, armarla rápidamente pa zumbar castaña y hacer clavos, porque todos hacíamos lo que podíamos. Hasta que uno tiene más o menos conciencia de que podía existir un régimen, que existía un régimen y de esas características, yo lo veo como muy convulso y yo lo veo como una continua búsqueda de lo prohibido, ¿no? Quiero decir, desde el poder asociarte de alguna manera en una búsqueda común de un proceso democrático, ¿no? Y de tumbar, entre comillas, a un movimiento, a un estado fascista, hasta buscar en el plano personal y en el plano de amistad lo prohibido también, ¿no? Como los libros, como las reuniones clandestinas de corte cultural, participar de esa manera, en enriquecer y en seguir creando contradicciones. Viene el jefe, el jefazo. Era muy adicto al régimen que imperaba entonces, eso sí se puede decir. Y me dice, mire, mire, mire García, ustedes son más jóvenes y eso saben más que usted, más que ustedes porque han trabajado muchos años y tal. Y le dije, según la teoría suya, Franco no tenía que estar en el poder, porque era el más joven de los generales, uno de los más jóvenes, sino que han cogido. Uno de los obreros se arrima a mí y me dijo, ahora sí que le has jodido bien a ese. Pero son cosas de la fábrica, son cosas de la fábrica. Gerra Zibilaren osteko urteek eta Bigarren Mundu Gerrako garaiak La Baskoniaren modernizatze prozesua geratu zuten. Ezinezkoa zen makinaria eta gainontzeko material eta fabrikaziorako elementuak inportatzea. Etapa hura, gaur egun ezagutzen dugun La Baskoniako zubia eraikitzeko aprobetxatu zen, 1946an martxan jarri zena. Bigarren Mundu Gerra amaitzean hedapen aldi bat zabaldu zen, doikuntza, sutegi eta elektrizitate tailer berriak eraiki ziren eta 1951an lehenengo labe elektrikoa jarri zen martxan. Garai hartatik gorde diren dokumentuetako bat, Cooperativa Popular Obrera de Consumo de Basauri delakoaren 600 pezetako akzio hau da. La Baskoniaren hurrengo helburua ekoizpena handitzea, kostuak murriztea eta azken produktuen kalitatea hobetzea izan zen. Horretarako, akordio bat sinatu zuten Espainiako siderurgia lantegi handienarekin, Bizkaiko Labe Garaiekin. Bi enpresek Etxebarriko ibarrean Bandas izenaz ezagutu zen fabrika sortzea adostu zuten, Nerbioi ibaiaren eskuin adarrean. Lantegi berri hori abian jartzean, La Baskoniak altzairu berezien ekoizpenean zentratu zuen batez ere bere jarduera. Urte horietan bere produkzio mailarik altuena lortu arren, beheranzko joera motel baten hasiera izan zen aldi hura. 1974an, zenbait sail itxi ziren errentabilitate eskasagatik, eta 1979an Labe Garaiek xurgatu egin zuten enpresa. Instalazioak itxi eta biltegi bezala berrerabili ziren. Horrela, 80 urteko historiaren ondoren, erabat geratu zen La Baskoniako instalazioetako jarduera industriala. 80. hamarkadatik hona, industria nabeak zahartzen joan dira pixkanaka. Herri guztiak bezala, La Baskoniak ere jasan zituen 93ko uholdeen ondorioak, eta gaur egun lantegiari oso egun gutxi geratzen zaizkio zutik irauteko. La Baskonia sortu zenean, 2000 biztanle zituen Basaurik. 80 urteko industria jardueraren ostean, 1940an, 45.000 baino gehiago ziren herriko bizilagunak. La Baskonia 3.500 langile izatera iritsi zen, eta lehen mailako erreferente ekonomiko eta soziala izan zen Basaurirentzat. Altzairuzko 53.000 tona txapa ekoiztera iritsi zen. Horietatik, 22.800 baino gehiago latorrizko xafla bihurtzen ziren eta gainerakoak disko eta txapa. La Baskoniak eta garai hartako basauriarrek ahalegin handiz osatu zuten gaur egun ezagutzen dugun Basauri. Gure herriaren oinarriak eta arima finkatu eta sendotu zituzten. Gaur Basaurik harrotasunez begiratzen du etorkizunera, bere oraina altzairuaren milaka langilek eraiki zutela ahaztu gabe. La Baskoniaren espiritu langile, gogotsu eta solidarioak bizirik dirau Basaurin. Si todo eran huertas, esto era huerta, todo. Todo esto, todo Ariz, hasta allá arriba, hasta donde la casa de Mancisidor. Y me mandaban y venía corriendo. No es como ahora que le mandas a un chaval y te manda a tomar por saco. Para mí la Baskonia era un continuo movimiento de gente, ¿no? Nuestros padres o bien nuestros abuelos, mejor dicho, quien no tenemos unos antecedentes de trabajadores de la Baskonia. Hoy en día vivir donde vivíamos, enfrente de una fábrica con ruido constante, que a mí no me parecía ruido, a mí me parecía el ritmo de la vida, sin más, ¿eh? Te sentías siempre acompañado, mañana, tarde y noche, llena de humo, con vertederos, basureros, pero yo recuerdo como la infancia más feliz que puede tener un niño. Dudo mucho que hubiera habido niños tan felices como los que estábamos allí. Salías, estabas siempre vigilado, los propios trabajadores que no te vieran con un cigarro, con una cerilla, haciendo fuego, todos cuidaban de todo el mundo. Chaval, ¿qué estás haciendo ahí? Tenías pues para correr, estar en la calle, los muros para coger lagartijas. ¿Y qué te voy a decir? Pues así se ha pasado la vida y yo estoy contento con haber nacido aquí. Estoy contento por una de las razones, Porque esta gente que he conocido, que ha nacido aquí, pues es la mejor gente que he conocido. Sí que estoy contento yo. Hay que ser buenas personas todos. Y alguna vez cabrearse uno un poco también está bien. Y nada más.